amek ez dute. Novela hau hilketa batean dago oinarrituta, ama baten bere seme-alabak hiltzen dituen gertaera batean hain zuzen ere, izan ere etxeko ume zaintzaileak aurkitzen ditu bi umeak hilda eta ama bertan eserita, eta novelako narratzaileak notizia hau ikustean ama hori ezagutzen du, bere gaztaroko lagun zahar bat dela ohartzen da, izena eta guzti aldatuta, eta novela hau horretan oinarrituta dago, eta orduan novelako narratzaile honek bere lagun bat erabiliz eta berak aurkitzen dituen pistak erabiliz, novela bat idazten saiatzen da, eta bere lagun zahar horrek zergatik egin duen hilketa hori aurkitzen saiatzen da, baina lortuko aldu hilketa honen atzean dagoen guztia aurkitzea.